Gure argazkitxo honekin ebai, Kataluniai gure animoak eta helerazteko modu bat da baita ere hau. Ilusioz bizi dugu une historiko hau, ilusioz, itxaropenaz, arduraz eta batez ere arretaz. Kataluniak urriaren batean hitzordu bat dut demokraziarekin, hitzordu bat etorkizunarekin. 2 aste barru, bide emango zaio katalanen hitzari eta borondateari. Gehiengo zabalez, etorkizunuke estatus politikoa erreferendum batez erabakitzera doaz. Kataluniako herriaren ametsa betetzera doa, eta haien ametsa gurea ere bada, herritar gisa erabakitzea. Demokraziarekin eta erabakitzeko eskubidearekin konpromisoa duen edonor ezin da ezer esan gabe gelditu abagune honen aurrean. Horregatik, Euskal Herritarron elkartasun nahi horri bidea eman nahi diogu, gaur hemen egin dugun agerraldiarekin eta irailaren 16an Bilbon deitutako manifestazioarekin. Izan ere, urriaren batean, demokrazia dago jokoan. Botoaren balioa dago jokoan. Bozkatzeko askatasuna dago jokoan. Eta herritar guztien duintasuna dago jokoan. Votarem! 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 Una